ez alegiazko baldintzak egiteko, orainaldiko naiz iraganeko ke gabeko adizkiez baliatuko gara. Baldintza mota honek, ekintza errealak edo gutxienez gertagarriak adierazten ditu. Nahi baduzu nirekin etortzaitezke? Ez, ezin dut, liburutegira joan behar dut. Dena dela, Miren ikusten baduzu, esaiozu berarekin hitz egin nahi dudala. Mireni? Ongi da, etortzen bada eta aukera izaten badut esango diot. Aukera izaten baduzu? Bai, badakizu. Jende asko elkartzen bagara, zaila egingo zait Mirenekin egotea. Baldin eta ezpada nire ondoan suertatzen. Ulertzen dut, lasai, ez da oso importantea, baina aukera baduzu, esaiozu. Ikuspegi semantikotik ez alegiazko baldintzak bi azpimultzotan sailka daitezke. Baldintza errealak eta baldintza gertagarriak. Olatzek asmatu du. Ba, Olatzek asmatu badu, berak irabazi du. Horra hor, ekintza erreala. Olatzek asmatu du. Beraz, Olatzek irabazi du. Olatzek asmatu duela uste dut. Ba, Olatzek asmatu badu, berak irabaziko du. Horra hor, ekintza gertagarria. Ez dakigu Olatzek asmatu duen ala beste batek. Baldintza bete bada, hau da, Olatzek asmatu badu, orduan berak irabaziko du. Gehienetan, baldintzazko perpausak egiteko ba aurrizkiaz baliatzen gara. Eta baldintza azpimarratu edo indartu nahi dugunean, baldin partikula jarri ohi diogu aurretik ba aurrizkiari. Ba aurrizkia aditz laguntzaileari edo trinkoari lotzen zaio. Ze, Mikel? Itxaroten, eska. Lauretan gelditu nahi Anderrekin eta Laurak eta Laurden dira. Ba, Anderren zai baldin bazaude, jai daukazu. Zergatik diozu hori? Merkatuan ikusi dudalako. Ez da posible, okerrezpanago Lauretan geratu ginen, eta Anderrek badaki. Nik berriro joan behar dut merkatura, ikusten baldin badut esango diot. Ikusten baldin baduzu, esaiozu, etxean aurkituko nahuela. Etxera zoaz? Bai, aspertu naiz kalean. Mikel, ohea egiten baldin badidazu, afaria prestatuko dizut. Ongi da, nire ere egin behar dut. Arrandegian jende asko ezpadago antxoa batzuk hartuko ditut. Zer iruditzen zaizu? Oso ideia ona iruditzen zait. Aspaldian ez dugu antxoari jan. Eta olioz eta baratxuri prestatuko bazenitu, izugarri pozuko nintzateke. Horrela prestatuko ditut. Beno, Mikel, banoa, badator autobusa eta. Ni ere banoa. Ez da posible, okerrezpanago Lauretan geratu ginen, eta Anderrek badaki. Horrela prestatuko ditut. Beno, Mikel, banoa, badator autobusa eta. Ez ditugu nahastu behar baldintzazko ba eta baiezko ba. Biek forma berbera daukate, eta biak aditzari lotuta idazten dira. Baina esan nahiaren aldetik, erabat ezberdinak dira. Bi horiek baiezkoak dira. Beste bi horiek ordea baldintzazkoak.